Orain gauzela mugatuta zer nolako edo noiz emoten dutzugun tratamendua animali. Problemari gehien gauze eukiten antibiotikoekin. Antibiotiko horrek deklaratu behar ditugu. Ministeritzara eman behar dutzugun notifikazio bat esaten tratamendu hau erabiltzera goaz, errezeta dugu eta gero hori animaliari eman beharko dutzugu. Itxi behar duzko irizpide profesionala eukiteari. Gerta daiteke tratamendu horrek beste erabilera batzuk eukitea. Eta gure irizpideak horrek eukin beharko zuen nahiko pisu galeazteko eta esateko, erabilera hau dauka eta erabili daiteke. Eta guk eskatuten duguna azkenean da, moldatzea berriro errege dekretua edo bertan bera iztea eta errege dekretu berri bat egokitzea eta garatzea. Laga egiten dugu tratamendua egun bat edo 2 egunetarako eta gero tratamendu horren jarraipena eta pirulak hartu behar dira edo tantak edo dananako hartu behar dira farmazietan. Batzutan ez dabez eukiten, orduan, eskatu behar dabez edo ekarri behar dabez eta atzeratuten da tratamendua. Horrek zer eukiten hauz, jabearekiko zailtasunak eukin eta batzutan etorri behar dira ostarabea baitari klinikara, emotera edo aldatzera tratamendu hori edo errezeta hori. Bertan kliniketan hasi gara nabaritzen, tratamendu horrek soberan dauzen pirulen erabilera gerta daitekela ez egokia izatea. Jabeak joaterakoan farmazia batetara, soberan dauen hori, erabil daiteke esanez animalientzako erabiliko dut, eta hor egotea ez, tratamenduen gurutzaketa bat, eta zer nolako eragina eduki dezake bai animaliengan eta ondo ikusita gizartearengan.